Gainbehera dauden ogibide zaharrak. Gatzagilea. Edorta, gatzagilea da Gesaltza Añanan, Arabako hiribildurik zaharrenean. Gatzaga horietan, gure arbasoak ere gatzagileak ziren. Orain, gatzagak zaharberritzen ari dira. Izan ere, Europan dauden barrualdeko gatzagarik garrantzitsunetakoak dira. Eta bertan, munduko artisau gatz onenetakoa ekoizten da. Itsasok, gatza nola lortzen den jakin nahi du. Eta Gesaltza Añanara edorta bisitatzera etortzea erabaki du. Aquí la gente siempre pregunta, ¿y de dónde viene esta agua salada? ¿Tú de dónde crees que viene esta agua salada? Edortak itsasori azaldu dio zein den Gesaltza Añanaren jatorria. Duela milioika urte, itsasoa zegoen hemen. Eta itsasoa lehortzerakoan, zenbait kilometrotako lodiera duen gatz geruza geratu zen. Behealdean jalkitak geratu zen gatza gainazalera irtentzen duela urte asko. Eta horrela, gatz biltegi handiak sortu ziren. Ur gezak gatz biltegiak zeharkatzen ditu, eta gainazalean ur gaziko iturburuak sortzen dira, modu naturalean eta etengabe. Estamos en el manantial de Santa Engracia, el manantial principal de las salinas de Añana. Gesaltza Añanako iturburu nagusia, Santa Engrazia izeneko hau da. Bertatik, 120 litro ur gazi irteten dira minutu bakoitzeko, eta ur horren gazitasun kontzentratua 200 gramokoa da litro bakoitzeko. Una concentración de sal bastante elevada. Tenemos más manantiales, otros 3. Uno es el Pico, que también... Aprobetxatzeko moduko beste iturburu batzuk ere badaude. Pico, Ontana eta Fuente Arriba hain zuzen ere. También de las mismas características. Mana menos, es pequeño, y la sanidad es la misma también, 200. Gesaltza Añanan, gatza lortzeko, gatzunean dagoen ura modu naturalean lurrundu behar da, eguzkiari eta haizeari esker. Horretarako, ur gazia gainazal horizontal batzuetara isurtzen da. Gainazal horiek, baltsak edo larrainak deitzen dira, eta beraien azalera 12 eta 20 metro kuadro bitartekoa da. Jabe berak landutako larrain multzoak granjak deitzen dira. Allí, donde hemos estado en el manantial. Gatzagetan, ur gazia etengabe eta gravitatez eramaten da granjetara, lursailaren malda aprobetxatuz. Rollo izeneko egurrezko kanalen sare baten bitartez. Edortak eta itsasok Quintana kanala zeharkatu dute, eta beste banaleku batera heldu dira. Hau, Celemin deitzen da. Ahora estamos aquí, que seguimos con el río Quintana.
Hemendik beste bi kanal irteten dira. Ur gazia gatz granjetara eramateko. Pues aquí hay 3 agujeros y una... Granja bakoitzean putzu bat dago, eta bertan biltzen da gatzagile bakoitzari dagokion ura. Con este rollo o canal, meadero o medio, ¿de acuerdo? Sí. Este es nuestro pozo. Kanal horietako batek edortaren putzura garamatza. Eta hantxe ikusiko dugu gatza uztatzeko prozesua. Como son las 12:30, hacemos esto. Abrimos. Gatzunaren banaketa denboren arabera egiten da. Hain zuzen ere, gatzagile bakoitzak ordu jakin bat dauka bere putzua betetzeko. Y dice, bueno, ahora me toca a mí. Coge las 3, hace esto. Edortak zelan egiten den erakutsi dio itsasori. Gatzagileak ura bere putzura sardadin uzten du. Ordua heltzen denean, sarrera buztinarekin ixten du. Eta urak beste putzuetarantz jarraitzen du. Y ahora te voy a enseñar cómo se saca agua. Muera, ¿me dejas? Me subo aquí. Antzina, ura putzuetatik ateratzeko, trabukotxo bat erabiltzen zen, eta oso lan aspergarria izaten zen. Gaur egun, motorrak eta tutu malguak erabiltzen dira larrainak betetzeko. Ahí va. Mira, ¿ves? Y así todas las eras. Nosotros calculamos de la siguiente manera. Por ejemplo, cada cuadro que has visto... Edortak itsasori azaldu dio, urte on batean, larrain bakarretik 1000 kilo gatz inguru atera daitezkeela. Uzta, hilabeterik beroenetan egin ohi da. Maiatzaren 2an hasten da, eta irailaren 15ean amaitzen. Bada garaia, gatza uztatzen hasteko. Eguzkia, urgazia lurruntzen hasi da. Sujétalo. Verás, así no, verás. Vamos a sujetar. Edortak arrabola izeneko tresna bat eman dio itsasori. Bere garaian, semearentzat egin zuen tresna hori Edortak. Kontu handi zibili behar da, txaparekin orkatiletan minik ezartzeko. Ahora esa era la vamos a revolver porque es la 1 del mediodía y lo más seguro que ya se ha calentado. Entonces está a punto de revolver. ¿Vamos a revolverla? Sí. El primer revuelto de la era es el más... Egin beharreko lehenengo lana, gatza mugitzea da. Modu uniformean egon dadin eta behealdean itsats ez dadin. Lo que pasa es que se rechina, se crean granos de sal y se pegan el hormigón. Entonces no hay quien lo quite. Edortak zelan egin behar den irakatsi dio itsasori. Eta hasieran zaila bada ere, itsasok segituan ikasi du. Urrengo egunean, ur gutxiago eta gatz gehiago ikusten da. Bien artean, bigarren nahasketa egin dute, eta ordu batzuk igarota, gatza jasoko dute. Larrain batetik, gatza jasotzeko ordua da. Bien artean, gatza erdiko larrainean pilatzen hasi dira. Lehen aldia izateko, itsaso oso ondo ari da. Naiz eta Edorta laguntza apur bat ematen ari zaion. Itsasoren gatz piloa zuriagoa da. Orain, gatza saskira bota behar da. Edortak lehenengo saskia bete du, eta pixu handi xamarra duenez, bien artean eraman dute pila handira. Gatza, gatzaketako biltegietan gordetzen da, eta gero saldu egiten da zenbait erabileratarako. Elikadura, industria kimikoa, farmazia, ehungintza industria, kale eta errepideetako izotzak kentzeko eta abar. Orain, itsasoren txanda da. Saskia bere pilako gatzarekin bete behar du. Edortak laguntza eman dio hasieran, baina gero, itsasok bakarrik jarraitu du.
Edortak esan dio, bera 8 urterekin hasi zela gatzagetan lanean, laguntzaile gisa. Itsasok 7 ditu, eta dagoeneko hasi da gatzagile lanetan. Se acabó. En esta parte del valle tenemos una manguera de plástico. Gatza batu ostean, larraina bete behar da. Tutu malguarekin, batu duten larraina gatzunez betetzen dute. Horrela, hurrengo egunean, ura lurruntzerakoan gatz gehiago batzera joango dira. Larraina noraino bete behar den jakiteko, Edortak trikimailu bat irakatsi dio. Urak itsasoren oineko behatz potoloa estaltzen duenean, esan nahiko du 1,5 zentimetro edo 2 zentimetro egongo direla larrainean. Eta hori da behar den neurria. Gaurkoz amaitu dute. Joan aurretik, lanabesak garbitu eta gorde behar dira. Garbitzen ez badira, gatza itsatsita geratzen da eta gero oso zaila da kentzen. Itsasok agur esan dio Edortari eta munduko gatzei buruzko erakusketa ikustera joan da gatzagetako instalazioetan. Australia, Danimarka, Hawaii, Itsaso Beltza, Himalaia, Portugal, hainbat lekutako gatzak daude. Forma eta kolore desberdinetakoak dira. Eguna amaitzeko, itsaso, irati aizparekin eta oier lehengusuarekin batera, aire librean dagoen oin bainura joan da. Gatzunez betetako larrain handi 2 dira, eta bertan oin baino dibertigarria egin daiteke, larrainean zehar ibiliz, edo besterik gabe, paisaiari begira eserita egonez. Haraneko iturburuetatik datozen urgaziek ezaugarri terapeutiko eta sendagarriak dituzte. Itsasok ederto pasatu du, eta maitasunez gogoratuko ditu Edorta eta Gesaltza Añanako gatzagileak.